Ibai, Egon, arratsaldeon. bai, Zu Odeiren kuadrillakoa zara, ez, Ibai? bai, odein kuadriakoa eta txikitatik lagune, berea. Txiki-txikitari lagunak. Zein presio egin dizu irudiak ikusteak? Hombre, irudi hauek ikusteak, bai niri eta edozein be, ez da erreza inontzako bez. Eta, bueno, burutik gauza asko pasetan jatuz, baina batez be, momentu horretan ze txarto parze behar izan zuen Odeiek. Hori batez be. Ibai, eta irudi hau ikusitakoan, hori da Odei? Bai, bera da. Bera da, bai. Ja, segituan ezagutu duzu. Bai, bere deskribapenak, azkenengo deskribapenak, esate zeuen zapi palestino bat eukoala, eta, irudietan ikusten da, hori daukala. Eta itxuraz eta ilea eta gorpuzkera eta dana, bera da. Ja, nolako mutila da Odei, Ibai? Bere adineko mutil normal bat, esan daigun. Lagune, eta, ez da oso, ez dako guztetan gauez asko urten, baina urtetan denean, hori, beti lasai eta responsable, esan dugun. Mutil oso responsable da, eta badaki gauzak zelan egin, eta zer ez, eta zer. Ja, ze gogorra behar duen, ez? Testigantza biak entzutea, ez? Alegia oso galduta zebilela, nora ezean zebilela, beldurtuta zebilela, jendea atzetik jarraitzen zuela. Bai, hori esaten da bide testiguek, bera tope zebela hori erdi galdute edo bildurtute be bai, atzera begire, antzan ez non horre jarraika joango salako edo holan, eta, testigonek eskaini hotzien taksi bet, eta bebai gure bat zeuen poliziari gehitutea, eta, hori da dakigune. Gero Odeiek ez dakigu inba zeuen nuko horreri, edo ez dutzen ulertu ondo, edo, azken pista edo Odein azkenengo lekue, hori da dakigula. Eta ze pena, ez? Hori da dakiguna, 3 lagun ondoan izan zituela, eta... Eta ezer ez gehiago jakitea, lanean jarraitzen dugu, eta testigo hauek azkenean agartu dira hemendik, bai familiak eta bai inguruko lagunak eta Galdakoko herriak indarra egin duelako, eta Odeiren berria hemendik ara ailegatu delako. Mesua ara ailegatuta, eta bertoko agintariek eta poliziak lanean segidu dute, eta azkenan testigu edo lekuko hauek agertu dira. Eta orain esperantza da, lekuko gehiago azalduko teiren, ez? Orduan, egun hartan, boi eskauten festa bat zegoen Amberesen, eta pentsatzeko da jende gehiagora izango zela, gazte gehiagora izango zirela, galduta zebilen eta nahastuta zebilen Odeirekin topo egin zutenak, ez? Hori da, leku askotako jendea egon zen Amberesen gau horretan, eta segurazki beste nonork ikusiko txan. Así que gure esperantza da, persona horrek edo lekuko horrek poliziaekin kontaktuan jartzea eta zer ikusi zuten esatea. Familiak Ibai ez du etxi, baina zuek ere ez, ze Amberesera joan zineten, bere argazkia jarri zen dituzten kaleetan. Unere ematean izan duzu inpresioa ikerketa bere horretan utziko ote zuten eta kasueia itxi egingo ote zuten edo galdutzat emango ote zuten? Egia esan bai, ze denbora asko pase da, eta denbora askoan ez dugu ukin barririk. Bakarrik ongara lanean, ara joaten, eta hemendik indarra egiten. Inpresioa izan alda, bai, bertoko poliziak eta igual ez dutela lan behar dan moduan egin. Beti ahal izango zutela, igual gehiago lan egin. Eta orain arrasto hauekin lanean segitzeko indar gehiago izango duzu, ez? Bai, klaro. Arrasto hauen ostean gure indarrak edo esperantzak indar beharritu dira, eta guk era berean lanean segidu behar dugu. Hemendik ekintzak antolatuz, konzentrazioetan joaten, eta abar. Hengo asteburuan adibidez, ibilaldian Gernikan esposaketa bat egingo dugu, eta erakutsiko dugu Odein kasua, Odein argazkiak, eta dana.
Eta Balmasedan bebai, eskola publikoan, festan, Bai. Berdina beste esposaketa bat, eta beste irudia, muralak, eta bar. Alegia, elkartasuna adiraziz segiko duzue, eta gu guztioi esanez, odei oraindik falta dela, eta bila segi beharra dagoela, ez? Hori da, hori da. Aizu, Ibai, eta beste kontu bat, Belgikan norbaitekin bauzu harremanik edo? Familiak eta gurasoek, eta Galdakoko alkateak ere, harreman estua daukate bertoko, edo bentsat, kontaktuan daude bertoko poliziarekin eta bertoko jendearekin. Ja, eta zuek adibidez, ze odeik izango ditu, ez? Belgikan lagunak eta ikaskideak edo lankideak? Bai, guke lagun bezan eta baditu ere kontaktuak odeiren bertoko lagunekin, eta, noizbenka mensajeak eta bidaltze ditugu, baina azkenan haurek ere ez dakite gauza barririk, eta azken baten da, jakiteko zelan gauzen, eta hori. Apur eta apoia moteko bat abesteari esan dugun. Ibai, odei han lanean ari zen, ez? Lanean ari da. Bai, hori da. Zertan lan egiten zuen? Informatikaria da. Informatikaria da, bera ingeniaria da, ez? Eta hango enpresa batean lan egiten zuen. Hori da, ingenieri informatikoa da, eta bertoko enpresa baten joan zen, beka baten bitartez, eta gero hilabete batzuk kontratua lortu zuen, eta bertan gelditu zen. Noiz ikusi zenuen, azkeneko aldiz? Azkeneko aldiz ikusi genuen hemen udan. Udan, egon zineten, da ondo pasatzen duten, eta guztia. Bai, normal, betiko hori. Eta gainerakoan WhatsAppez eta hitz egingo zenuten, ez? Hori ia egunero, edo egunero ez bazan, 2 egunetik behin, eta hola, eta oso ondo. Ja, Tira, gogorra behar du zuentzat ere, ez? Bai, gogorra, urrengo asteetan bori izan dakoa, gauza asko ditugu eta lanean segidu behar. Ekainak 19an ere badaukagu ekitaldi importante bat, Galdakoko porekiroldegian, eta bertan abeslari eta artista batzu joango dira, Mikel Urdangarin, Kirmen Uribe, eta apurbet indarra egiten investigazioak eta jarraitu duteko aurrera. 8 hilabete beteko dira orduan, ezta? Eta orduan izango da ekitaldi nagusi hori. Hori da. Tira, aurtengo udan gustatuko litzaizuk, ez? Beraekin egotea. Noski baietz. Eta ze esango zenioke edo? Hombre, esan, bezarka da temon eta bezarka horregaz guzti esango zen. Ja, nahikoa, ezta? Nahikoa, nahikoa izango zen. Erki, Ibai, ez da beste zerbait erantzi nahi duzun? Ez, bakarrik esan, Galdakoko jendeari eta inguruko herrikoari eskerrak emon asko laguntzen da doelako, mundu guztiak bere ateak zabaltzen dizkigu, eta eskerrak emon, eta eskatu gurekin jarraitzeko. Ja, kuriosia ez Ibai, zuk zer egiten duzu? Ni medikuntzan egiten du lan. Bai, Beraz, bide diferenteak aukeratu zen dituztela, alegia. Bai. Erki, Bai, benetan eskerrik asko, besarkada bat. Bai, bardin, eskerrik asko, zuri. Eskerrik asko, ja. Hoxe, ez da beste zerbait erantzi nahi duzuen? Hemengo elkartasunan oihartzun hori, lehen adarrak ikusten genituen entzun daia Belgikan, ez? Bilaketakan izan behar dugu. Ez dakit poliziarekiko kritikatxoen bat eukidaben edo, baina badirudian lanean ari diala. Eta atzo agertu ziren lekukoek aitortzen zuten abenduan ikusi zituztela odeiren irudiak lehenengo aldiz, ezta? Telebista batean. Eta gero handik hilabete, 2 hilabetera berriro telebistan odeiren irudia eman zutenean, orduan animatu ziala, lehenengo aldian pasatzen utzi zuten hori, orduan animatu ziala poliziari deitzen. Orduan horrekin esan nahi dut oso importantea izan dela oain arteko familiak eta laguntalde zabal horrek egin duen lana, odeiren irudia, ia nazioarte mailan zabaltzen eta hala aitortu du poliziak ere, honek hipotesi berriei eta arrasto berriei bidea zabalduko diela eta ea oain zuk ere aipatu duzu Jaime nola poliziak oain kartela jarriko dituen Frantzian, Herbehereetan eta ea horren bidetik informazio eta lekukotza berriak sortu eta etortzen diran. Izugarria da gazte honen paraderoa. Ontsa aipatu dituen Kirmen Uribe eta Urdangarin, uste dut Maialen eta
eta Maialen Lujanbio eta beste artista talde bat elkartu dela zerbait irakurri nik uste dut. Bai. Eta udara honetara begira, Europara bidaiatzera doan euskaldun guztien artean eta kartelak eta argazkixek eta banandu gura dituzte, Europa guztitik odeien argazkixebe banatzeko, ez? Eta berta Europa danien eta bilatzeko. Hartza. Hortxe, gai hau. Esan, paradero oso gogorra da, ez jakitea mutil honi ze pasa zaion eta familia horrek bizi duena eta lagun arte horrek bizi duena.